txampufon, Euskal Herriko kantari berriak ezagutuko ditugu, eta bultzakada definitiboa emango diegu. Lehenengo esklusiba lotxagarria, Txirri Bustamante! Osondo eta bigarren hautagai patetikoa Jacinto Mirritruenigo. Charge! I pots! Eta azken hautagai tamalgarria, Txiribiton Caruso! Barcelona! Eta jarraitzeko hautagai mondongoak, ni Operazion Bufoko zuzendari nagusia nauzue. Wuhuu! Kaku Nazarre! Hopinaz, hasi orduko Azarre! Laster azeitzin burruztetgan Jacinto! Tia, urdu nik usteon motel, tenso! Horixe tentxo nagoela, bandolero ematen diat, Curro Jiménez! Ale, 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 ale! Protesta gutxiago eta zuen talentu kakatia erakusteko ordua iritsi da! Publiko agurgarria! Gogorra izan da, gogorra izan da benetan gaurko estenifikazio hau egiteko egin behar izan dudan lana, baina jaunak eta andereak, gaur azkenean defendatuko dut nire abestia eta nire aitaren etxia erortzen bada ere, nik defendatu egingo dut nire abestia eta nire abestia defendatzea zerren. Do, re, mi, fa, sol, la, si, da. Esker, eskerrik asko! Zora garri ezen da, ondo defendatu dut nirea bestia ez da! Bai, tira, ziur nago urrezko urretxindorra irabaziko dudala! Ni pentsar, gominatutago, gominatuta! Gominatuta eta nominatuak!
Tira! Eta aurrera jarraitzeko, kantuan jarraitzeko ordua da. Corazones. Non dago Jacinto Mirritruenigo? Presente! Aizu, señora, ora indique zutela beki, nire kantua defendatuko dudan, edo zapustu egiko dudan, Euskalo? Baina aurrenik, esertan hasi aurretik, Amona Marcelo nagurtu nahi du, koko-korroko, eta Bruce Springsteen, Eta Josina Etxeberria, jaku, txutxu, moñoño. Joajo, zuede hola txaude, Hora indik lehendakari jarraitzen alduzu, Majo erabiltzen duzu, dena, Aukera guztia nola erabiltzen dituzu, Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Antes como te quería. Clanca, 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 clanca. Plante un pino en tu ventana. Clanca, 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 clanca. Ahora que ya no te quiero. Clanca, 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 clanca. Cojo el pino y me lo llevo. Jacinto, nominatua. Gominazioak egiteko, nire unaikoa eta sobra. Listo, gominatua eta jubilatua nago. Aur! Publiko agurgarria, oraindik ere hemen zaudetela aprobetxatuz, defendatuko dut nire dantza saioa! Zuen baimanerekin dantza saioa defendatuko dut! Amaitzeko, perkusio emanaldia egingo dugu! Baina, zuk ezin duzu abestu, gorila! Eta are gutxiago, zirula ziztrinorrekin, ez! Ale! Ale! Eta orain, zure txanda, txiribi ton! Bai, ni kantatuko den, uizan da! Ola! Oh! Ze ondo! Ua! Ia! Ua! Txiribiton basurdea, nazarrean denenua, azarre egongo du! Txiribiton, pufo galanta egin duke, baina egi esan lehiaketa honek tufo usaina zian, ¡Vamos!
publiko agurgarria. Baina, hemen zaudetenez, aprobetxatuko dut nire azkeneko kantua defendatzeko. Begira, benetan, defentsa bikain egingo dut nire kantuarekin. Ni kantua kantatzen, defendatzen, benetan hona naiz, beraz, zuen baimenarekin, zaudete, defendatuko dut eta nire azkenengo kanta. Itxo, baina, utzina zuen, nire txutok, defendatzen dut, defendatzen, presonez, Txito txiki oinotegitik jolasera omen doaz basora eta basoan gaua heldu zaie oarkabean eta basoan gaua heldu zaie oarkabean Txiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Iru izan eta, biditugula geratzen direnak. Iru izan eta, biditugula geratzen direnak. Iruitziten artean erdikoak puskatu duela bere mokoa bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula Txiten artean haundiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Iru txita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Txita oien ama oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oioa, azeriak handiola lepoa. Eta oioa, azeriak handiola lepoa. Arratsaldeon, zuzkitu arruntak, eguzki erregean hauzue, Luisito XVI. Eta errege absolutista naizenez, nazioarteko mosketeroen tombola benefiko antolatu dut. Hace tontakeria, ez da? Hale, bibil la faz. Da niretzat. Izan ere, D'Artagnan oso laguna dut. Oh, D'Artagnan, nyam, nyam, D'Artagnan, nyam, nyam! Luisito XVI-ak tombola benefikoa antolatu duenez, gutako bakoitzak gure kuadrorik preziatuena ekarri dugu tombolara. Nik adibidez, nire birraitonaren kuadroa ekarri dut.
ikusi nahi duzu, eh? Voilà! Jope, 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 nola norden, mirri eta txiribiton, meserez. Hau txirri Bonaparte generala da, nire birraitona. Mo, txirri Bonaparte, ua, gugandik, aparte! Errespeto pixka bat nire birraitonari. Eta, ire arbasoa nolakoa izango den ere, ikustekoa izango da. Currito Pantoja, seguruna. Txitan, txiribitan! Mala parte hori, milindriz baduk, nire birraitonaren, osabaren, lengusuarekin konparatuta. Gura bai gizona, lardena, sendoa, giartxua! Voilà! Charlotte Mirripo! Komedia absurduaren sortzailea! Charlotte! Biboterrekin Xabier Azkargorte amaten diketa! Kontuz, eh? Ojo zeitzaten duan, eh? Konparaketak egitekotan, aukeran du ondo norekin, eh? Adibidez? Torre Bruno, edo! Bai, txiriton, bai. Ire txanda. Eta ire arbasoa baldin baduk, ba... Olentzero izango duk! Edo mielo txin! Naikoa da. Tira! Tombola zibernetikoa inauguratzeko ordua iritsi da! Ziberzen? Zibernetikoa, mirri galaktikoa, internet! Zundu, txibiton? Kutsiflet! V bikoitza. Moskelerdoak.com. Pablo Picasso. Hori txiribiton, por si acaso. Francisco de Goya. Txiribiton, txirrimoia. Listo. Kuadroak erlazio teknologikoan sartu ditut orain. Orain eskaerak eskaintza jasoko ditugu. Oazen. Akabo, mirri, bukatu da, ekartzak segitua nire kuadroa, nire kuadroari preziatuena data, tira! Nien aukizan, eh? Eta txiribiton edez, eh? Baina, bere alako batean, improvisatuko diagu zerbait. Intranet, Interpol!
bikoitza, ube bikoitza, ube bikoitza. Mikeleteak, untxua, kon. Interpol. Interpol Caracol. FBI. Aupa, ma, ri, bi. Ale, ale. Naikoa ikertu diagu, eta basenea zenbat ordaindu dute nire arte lanaren gatik. Txirri, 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 txirri! Zer, haiza, nien, nien azap begiratu, nik etzekiat ez zerri ire kuadroa ridikulo horri buruz, oh! Ez, lehenago, ire kuadroa desagertu denean, niri leporatu didakerrua, ez? Ba, orain nik iribotatzen diaz, kulpa osoa, afastidiarse! Horixe, txibiton, guaxen berriro, xarean, nabigatzera! Ube bikoitza, ube bikoitza. Cristóbal Colón, puntxua, kon. Beharko lukela uste dut, ez da? Bai, hori ze! Tira ba! Era sola! Molta aitezela nahi duten bezala. Guk gure festarekin jarraituko dugu. Arkakusin alubafen, zolten koskein, irri
zote! Kastela horren lanak gallego ederrean, A Coruña horren zen Lugo ta Pontevedran. Amariño pequeñiño pescando vero dominio. Tira, tira, tira mundua, iztun gorde lekutua, tira, tira, tira iztunka, berri ikasi zarraguntza. Txinatarrak pekinen, lanera bizikletan, pedaleiera ginez, joaten dira izketan. Kontxo, kontxi, kontxi, txin, txantxo, txintxo, txulapin. Afrikako partean, Zuntzak zientoka, baina suahilia da, euren arteko soka. Gaua irundon, burundon, dumbo, dumbo, kulunkon. Tira, tira, tira mundua, izkun gorden leku mundua. Tira, tira, tira izkuntza, berri ikasi zarra guntza. Inglesa zabalena, mundu osoan zehar, Naizta gure aldean, ez egunero behar. I am jolastin in London, handikastin in Washington. Arabiera zaharra, kulturbide kutxuna, zenbakien sistema, guri utzi ziguna. Hala, hala, hamala, Mohamed, Salai Baba. Tira, tira, tira mundua, iztun gorden leku mundua. Tira, tira, tira iztunka, berri ikasi zarra guntza. Adiskidea txeginak, gaur, hemen, brikolaje ikastaro trinkoa egingo dugu. Brikomania. Hori, hori, kalkamonia. Irri, brikomania. Txinon, tripa sorria. Tira, ikastaro trinkoaren gidaria ni neu izango naiz, ni naizelako estudioso eta talentosoena, noski. Eh? Mirri laguntzaile izango da, kapataza. Nire subalterno izango atxildon. Ayudante del pinche del empujador. Tira, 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 tira. Asi egingo gara, eh? Txiribiton, nahikoa da. Txiribiton. Aski da, kontxo! Tira, ofizioari zera hartzeko, beldurrik zizateko, lehendabiziko ariketarekin hasiko gera. Ganorazko pertsero bat nola egiten den ikusiko dugu segida. Postarri kapitaina! Ha! Bai, postarri kapitaina! Ha! Ha! Berriz gaizki! Tipo hori, laguntzaile bagara, tipo hori bekarioaren bekario izango du. Publiko atxikina, publiko prestu eta jakituna. Aldez aurretik, barkamena eskatu nahi dizuet, nire inguruan bildutako zapaburu talde honek egin ditzakeen barrabaskerien gatik. Tira, Publiko atorrantea! Txilbitonek eta biok ere, aldez aurretik,
Abizu eman nahi dizuegu, Kontu zibili, txirri kanpo la rosarekin. Plasta! Txiripiton, tira. Oh, tira, nahikoa, kontu! Publikoa txikina, bigarren fasera pasako gera segidan. Hemen duzue, alboan dituzue, kaxa, kutxa, eder dotore horiek. Zuen abilezia adierazteko, mirri eta txiribiton, egintzen zazue tontor bakar bat, luze, txukun-txukun eta xuxen-xuxena. Mesedez. Hori, milizkatuta zago! Gezurra badirudi ere, kostata, baina lortu dute torre xuxen-xuxen bat egitea behingoatik. Jaun Andreak zuen aurrean, pisako dorrea. Pisa morena, pisa con garbo, humanitatearen patrimonio historiko-kulturala. Ha! Postarre kapitana! Postarre kapitana! Ha, ha, ha! Ocho! Txiribiton! Txiribiton! Bai! Bai postarri, beti postarri! Txiribiton, triskantza honi, azken ukitua falta zaio, delikatesen! Txirri! Zer! Txirri, txirri! Zer! Txirri, txirri! Zer! Ea! Batxego kontutxo bat, txiribitonek eta biok oso ondo ulertzen ez duguna. Zergatik aizi, historionetan mandamasa, txiribiton eta biok, xalero soagoak baldin bagara, Lehen ere esan dizuet, Mirri eta Txiribiton, ni naizela talde honetako lider estudioso, talentoso, mainosoa. Eta ze esan nahi du, gu dorpeak eta baldarrak garela. Ara, enizuen argita garbi esan nahi, baina egia esateko eskatzen badidazue, esango dizuet, egi kompletoa. Zapaburu bikote handi bat zarete. Basurde traketxak, Mortadelo eta Filemon! Naiztuta bil! Gubio langile fina gaituk! Tira, txiribiton ez duk oso fina. Baina nire edizkida duk eta kitxo! Txiribiton, matxinatu egingo gaituk. Txiribiton, planton! Planton egin behar duzue! Lastima, azkeneko aukera bat emateko asmoa nuen eta, baina, tira, planton egiten baduzue, ba hurrengo batetarako utzi beharko dugu, takit jo? Tira. Azken aukera onartuko diagu, bere ala ziko egitu, zerbait egiten, bai. Zer egin behar dugu orain. Hurrengo baterako utziko dugu. Ez, bere ala, dita. Hurrengo batean, mirri. Ez, nahi duzuela bere ala estea. Bai. Hurrengo batean. Orain, bere ala, bai, segidan, jarra. Hurrengoan. Ja, bai, Aleix, bai. Urrengoan! Bai! Urrengoan! Ez! Urrengoan! Kitxo! Erabakita xau, ale! Erabakita xau! Txiribiton,
egingo diegu itxula piku erraldoi bat. Eta behar den bezala, hasiko gaituk diseinuarekin! Gure briko itxula pikoa egiteko, ez dugula diseinuri behar, eh? Briko itxula piko improvisatu egingo diagu, eh? Pasmak! Zer pentsatu dugun txiribitonek eta biok. Itxula piko bat nahi baldin baduk. Olentzer hori eskatu! Meña. Chapuza. Chapuza, ¿eh? Bai, es. Bai, chapuza. Chapuza hutsa. Oh. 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 ¿Eh? Kusi, kusi. Plas. Plas, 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 plas. ¿Eh? Bai, ala es. ¿Es? Bai, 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 bai. Ia, plontxo eta da plas, plas, plis, plas, plas, plas. Bai, bai, ha, ha. Bai, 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 eh? Ia, eta plintxo, bai, bai, ez. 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 Ez, ez, ez handut, eh? Ez, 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 berriz denaz plos, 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 plintz, eta eta ni berriz Ta, txaloa, ni txaloa, bai, bai, txaloa, bai, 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 beti gaizki. Bakarrik ditut bi begi, xeat oso nalaguna, etxaitez joan iezi. Jolastu nahi batuxu, nirri beti dago presto, zenbat eta gehiako, orduan eta hobeto. Eta gozoa jatea, niretzat poberenak, saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko bainedan.
barruan hasten badira tantoka, kaleko putzuetan ibiltzen aiz nixalkoka. Dorremi kantatzeko edo soinua jotzeko, urretxin dorrik esta inon irriren pareko. Sekretua da hau. Txiribinor printzesaren merienda zaintzeko laguntzailea behar dut. Altua, argia eta itxura honekoa. Xabiltzen, eh? Haze fitxajea, Logroño komandantea. Ara, nire laguntzaileak, begirada zorrotza izan behar du. Eta agin zorrotzak. Eta batez ere, izaera zorrotza. Bueno, beste inor etortzen ezpada, txotxolo honekin konpondu beharko dut. Aukera bikaina, Mirri Holmes, zubai eta nik ez. Ara, merienda ondo zaindu behar dezu, eh? Merienda ondo zaindu, bere ala nator. Askaria vigilatzea miliskatuta dago. Hurbiletik egingo dut gainera. Basauritar arruntak, Txiribinor printzesa gurgarriari zor diogun errespetua erakutsi behar dugu. Txiribinor printzesa oso demokratikoa denez esaten du herri xumeak nahi duen guztia egingo duela. Tira, eritziz aldatu du, guztiz tiranoa izango da, baina hori bai oso bihotzonekoa. Agur eta ore, Txiribinor! Txiribinor, nor nori nor, hau aldale honor. Printzesa torrante honi, Txiribitonen antzartzen dio panik, eh? Oh, bai zera! Txiribitonek hitz egiteko turuta erabiltzen du, eta bere majestate gorenak berriz zerutiar trompeta!
ay, ay, ay. Princesa tiranoaren askaria lurrundu egin da. Zer egingo dugu orain, Baldomero? Lasai, askari tradizionala improvisatu egingo dugu. Intimidade pixka bat gehiago beharko nuke. Bai, printzesa maitagarria, Tori, jogur pote batek on egingo dizu! Lai! Gure printzesa maitagarriak Oiasko errea jain nahi balin badu, Oiasko errea izango du! Una Oiasko errea. Light.
da, baina ni detektibe ausarta! Borboin fanfaroi! Atxilotuta! Ori, ori! Angiolillo! Oh. Anarquista! Oh. Arribista! Trompetista! Escatu! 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 Baina... Joan egin da, eta atxede ingo dugu korain. Atxeden hartu, mirri. Atxeden hartu. Txiribinor, absolutista! Txiribinor, txobinista! Juerguista! Equilibrista! Gora republika! Errepublika gora! Jose Mondragonek dauko katua borgala Geurean besta gota monona hain bere targala. Ai, si, si, ai, no, no. Markero lina, marke txuleta, marke txutxulia, no. Berroketa mar erralde zerbe gutxiago. Erratako pixueta monona pixatu nik dao. Ai, si, si, ai, no, no. Markero lina, marke txuleta, marke txutxulia, no. Anaiari diagun hortzan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta morona handabil mutila. Ai, si, si, ai, no, no. Markero lina, marke txuleta, marke txutxurria, no. Zurmintzeta abelarrixak ondo gordetako. Auzoko jentientza monona San Cristobaletako. Ai, si, si, ai, no, no. Markero lina, marke txuleta, marke txutxurria, no. Arrastian, irungo zapaburuak, ongi etorri, Aristoteles filosofoari buruzko mai inguru aspergarrira. Itzali segapotoak, eta ez hasi zurrungaka. Aldez aurretik, eskerran hitz, nire jakituria konpartitzeko eman didazuen aukera gatik. Aristoteles jakintxuak esan zuen bezala, ez baduzu edaten ura, izango duzu sekulako matxura. Zertan ari aiz, mirri? Itxalgara ba, mai ingurua egitera etorri. Ba hori txarien auk egiten, mai ingurua. Eta ez ala izkonturatu hemen ez dagoela mairik, eh? Hori txen mai inguru txapuzeroa. Seguro ikantolatu duala. Aizan, mirri. Aristotelesi buruzko gogo eta sakonak egitera etorri gara ona, eh? Ni Aristotelesen alde, noski, eta hi kontra. Hori, miriskatuta xaok, eh? Ona aurreneko lezioa. Aristoteles, presente, txotxolo eta inosente! Bi minutu, debatea prestatzeko. Grazie, sopa proskua! Benekadar, seka modukua!
guztien, etxai amorratua delako! Beraz, platu ni usten badio gu hau, orduan beste Aristoteles egin modu. Tira, bi minutu pasa dira. Mirri, hemen moderadore bat behar diagu, tipo jakituna, Aristotelesen ikasgaietan gaitua, itxura honekoa, iztuna, noski. Egokiena, txiribiton! Txiribiton! Ha! Tira, nire ezterriak likido pixka bat beharko du nire hitzaldi luze eta sakona egiteko. Tira, enbaitak nire edalontzia. Neuk ere, bai. Txe, ez dakit zein norentza den, ba, molio, ez du korren saia, garbixagok hori txirri pinpilin pausaren zan noski, eta beste hau, Mirri Nardo DiCaprio rentzat! Thank you.
Andere estima horria. Agur eta hore zuei. Res nago nire neurri gabeko jakinduria aparta zuei erakusteko. Aristoteles jakintxuak zioen bezala. Nahi baduzu jakintxua izan, jendea aspertu eta oian etzan. Katxiz. Ale, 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 ni nire itzaldi ematera noa, eh? Nola san Aristotele? Bai, Aristoteles fun, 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 eta merri txapeldu! Itzaldi azkarra egin dute, eske badak izue zuen nolakoa nahi zen ni. Mirri, super mirri, super mirri, super martxa! Ai... Nik hemen alproja itxura honekin, eta hileak azalore bat bezalakoa. Eta nik, ze arraio pintatzen dut, kanpo larrosa itxura honekin, eta txoriño hortero honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, eh?
pailazo ezin jugaldu egin behar dugu. Mundua pailazo txikiz bete onten ere pailazo jarraitzeko agindu. Pailazo izan nahi dugulako. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Aldaketarena, txotxolakeria utxa du, fantasma da. Egidazue kasu. Hogeita mala urte dara mazkigu hile berberarekin. Txiribiztonek eta biok bai, Ikordean gero eta hile gutxiago. Tira, baina, begira, estilo aldaketa ondo etorriko zaiguk. Modernizatu egin behar dugu gure estiloa, ulertzen? Apaindegia inauguratuko duen lehena. Tira, antza denez ni naiz voluntario bakarra, Voluntario obligatorioa! Milaria beharko duke, lau hile triste hoiekin fundamentuzko zerbait egiteko! Uy, Margatu, no la veis anda. Hey, atención, Txiribiton. Entzun, ze kontatzen duen kaixo aldizkariak, begira. Goinkaleko Maria Luisak, Doraemon katu kosmikoarekin ligatu du! hau garrantzitsua da, Eta Doraemon bilutxik harrapatu dute gainera! In pilotan! Kosko bilero alakoa! Don Limpio, aixue Don Limpio. Txirrik ere horrelatxe bukatuko dik. Guzti, guzoi. Limpio, limpio, eta regete limpio. Listo, musika, eta voilà! Koriko jarra maten du, goixe maten du, kikiriki! Zer, itxura celebrea aldaukat, barregarrian nago! Tira, normala da, luk aldaketa erabatekoa lehenengoan asmatzea ez da, erreza.
Eta beste aukera bat eman behar diogu emakume artista honi. Ondo da. Improvisatu, abezago. Zerbait baketsuagoa nahiko nuke. Nire izaera lasaia eta jatorrena islatuko duena, hori da. Bai. Azkeneko notizia, mira, Betizuko OKR guren jaiekeko pupi txakurrarekin harrapatu dute Habanako ondartza batean. Eta kurruz-kuz-kuz egiten aritu dira gainera. Hori bikotea hori, eh? Anasagasti! Horrek, tximma luzeak dizkik, gure txibrirekin konparatuta. Listo! Musika eta voilà! Josina Etxeberria. Baketsuegia, Pakita, baketsuegia. Gehiago arriskatu behar duzu. Topera. Aspertzen ari nauk, xaraxa senyoritarekin, eh? Konbrome! Kuskuseo aldizkari irakurtzen jarraituko diat, ea? Zer da? Maitanerekin enrollatua ez dieze esan gabe? Momentuko berualdia izan zela, traidore adulteroa! Hogeita mala urte elkarrekin, eta orain maitane pipirinarekin ordezkatu nau? Dimortzioa nahi diat, iso batu! Hirugarrenean ere ez duzu asmatu, Pakita? Oh! Despedituta zaude! Kale gorrian! Hor kanpoko kolon! Beti bezain intzuzi eta patetiko jarraituko duzu! Txiribitoren aitona, bisargina baitzen!
behin behin pakita hori baino finago aizkasko aia. Txiton, erasola! Seguituen aldatuko dizuen nik zuei Luka, please, please!